laurogeita hamar hamarkadan zen Javirekin, gitarrarekin nengoen Eurasoan, basurtoren enparantza batean, eta filme bat, The Doors filme, bat zineman ikusi eta gero, hor, leku hortan, talde bat, talde berri bat, astea erabaki genuen. Eta hor da, beno, Telegramasan taldea hasi zen horretaz, eta horren ondorioz, beno, hogeita bost urte abesten, eta gitarraz jotzen, eta talde batzutan, eta hemen gaude. Yes.